non gaude? Azkenean, egun hon Edurne zuri? Non gaude? Mikel Laboaren sentipen sakonenei izen lekeitio. Laga biga iga, laga boga sega, zaintzoin bele, armatiro put. Sirristi milisti, gerrena plat, olio sopa kikilizalda, urrupedan edo klik, ikimilikili-klik. Ikimilikili-klik! Pinchopote, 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 nan, glug, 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 glug. La, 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 cha, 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 eta lenea, mua, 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 mua. Nahi bai, pinchopote, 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 pinchopote! nan, glug, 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 glug. Iñigo Artieta, hemen, Iñigo Artieta. Lekitxoko teniente probestua. Pintxo eta pote. Hona hemen, misio sekretua, 2 puntu. Iñigo Artieta Lekitxoko korsarioak 1982 urtean Palermoko portuan Luis de Peixorekin borrokatu eta honen barkoa eskuratu zebanean, bertan topatu zaben altxorra aurkitzu behar dozue. Probatu ondo bertako edari pintxo eta beste orota batez be, ikimilikili-klik. Ikimilikili-klik. Josemak misioa bidali dit. Telepatia bidez? Ez. Amets baten bidez. Amets baten bidez? Joder, geoz eta teknologia sofistikatuagoak erabiltzen ditu gizpon honek. Zein da misioa? Gero esango dizut. Bueno, venga, va, venga. Apa kantauri itxasoa! Zuk deitu nozu? Barkatu? Ez. Hau Iñigo Artieta kalea da, ezta? Bai. Ah, bueno, eske, ahots batzuk... Kaixo, egunon. Kaixo, Andoni naiz. Hemen Javier. Javier, eta zu? Sonam. Sonam, kaixo. Kaixo. Bueno, oso ostatu bitxia daukazu, gusta zaizu? Bai, oso euskalduna, baina beste alde batetik pixka bat tibetarra edo, izan daiteke? Bai. Tibetarra. Eta noiztik daukazue ostatua? Hau, basi ginen, 2000 eta bederatzi zan. 2000 eta 2000 zan. Baina etxea, desente zarragoa da, hor kanpoan ikusi dut atari bat. Zorizonez gu baino zarrao da, etxea, bai, 1000... Eta ze histori du, beti izan da ostatua, zuek hartu baino lehen ere ostatua zen, edo... Hau izan zen bebai denda bezala. Honek saltzen da bena janari gauzak eta gero bebai, Andra gizon bi eguazan dendan eta jaten emote ben, Roman eta Romanaren izena. Orduan zan leku famatu bat, Paulako etxeko janarizak eta leku xelebrea. Eta zu, Sonam, euskalduna ez zara? Nungoa zara zu? Nepal. Nepalekoa zara? Tibetarra. Tibetarra. Eta zergatik ez daude Euskal Herrian? Maitezuna.
Maitasunagatik? Maitasunagatik? Ba, maitasuna. Bikotea zarete eta biak lanean hemen ostatuan. Bai. Eta egiten duzu halako fusiorik Euskal eta Tibetar sukaldaritzarekin? Bueno, azaleik Euskal Tibetar momoak egiten dugula. Tibetar Bai, momoak. Pintxo moduan edo jartzen Bai, olako sarrera modura, pintxo modura. Ikus dezakegun nola prestatzen dituzuen? Noski, Bai, non duzu sukaldea, edo? Mende. Hortik, bagoatzen. Bai, aurrera. Euskal momoa esan duzu, bai. Momoa zergatik? Bueno, momoa da Tibeten ipintxe hotzen izena honeri. Osea, que momo hau berez Tibeten egiten den plater bat da. Bai. Hau berez Tibeten egiten dako plater bat da, baina euskal produktuekin ikusten dudanez. Hori da. Ze osagai ditu momoak? Masa hemen etxen dana, gero okela pikaua, kipula, berakatzapur bat, eta gero saltza etxeko, aparte, hemen daoz, kipulia, cilantro, tomate, pipar gorria, pipar berdea, eta gero honek espeziak, berakatza, anixa, komino, cayena, pimienta negra, osake nahiko gauzatxo, hori da saltza etxeko. Honek gero asko pikatzen du hagoan edo? Be honek saltziak apur bat, berak momuak ez dauko pikanteri, saltziak. Eta hau nola prestatzen dugu, ze ikusi dugu, sonamen ja prestatu duela, masatxo bat, ezta? Bai, masatxo bat egiten du, gero vaporian etxen da hor, vapor, bai, da gero etxen dugu brigitu, amen? Eta gero etxen da saltzia esan, hola? Beraz, masa egin, masa oso normal bat, ezta? Bai. Hor, aragia, piperrarekin eta tipularekin eta dandan daztuta, masan, itxi, vaporean jarri, eta gero frijitu. Frijitu, horixe, hola. Nahiko erresa, Bai. Eta jende askok eskatzen du hau? Bai, sarrera bezala eta pikatzeko, Hartu du bere. Gustatzen da. Plater honek badu budismoarekin zerikusirik edo ez du erlijiosoki ez da? Daukana zerikusia bakarra da, Tibeten budismoa dela, erlijio generala, baina bera momua da Tibet kulturakua, ez dauko zerikusirik budismoa. Hemen arropainen ikusi dut gainera, Tibeteko gauza asko dituzuela, hor kanpoan ere ikusi ditut banderatxo batzuk. Handik ekarriak izango dira? Katmandutik ekarri nahikoa dira. Katmandutik ekarriak dituzue hor atzean, ezta? Oso paraje ikusgarria, ezta? Lehen esaten zenian hemen ere barkuak eta egiten zirela garai batean Norvegian, ezta? Hori untziola hori eta beste batzuk behon zirian, baina hemen egurrezko barkuak etxe zirian, itxasontzezak. Orduan, esan dezakegu Lekeitu inguruan momoek halako fama pixka bat hartu dutela, ospe pixka bat hartu dute, jendea etortzen da eskatzera momoak. Hon guk esaten dugu modura, untziolan dago ondala urte askotik, 100 urte barru esango dabe, hemen momuak egiten ziren, orduan ja hartzen doia. Famaturen bat egotorri da, honean jatera? Etorri da Aritza Duriz, Josebe Etxeberria, Jose Coronado, Corona eta guzti, habe etorri zan da, Euskitze, bai. Euskitze, bai. Jente asko. Hasi beharko dezue pentsatzen, argazkiak ateratzea famatuei, momoak jaten eta, zuen osperako ere, Hombre, claro. Zuaz hasikoara. Ederki, ni apuntatzen ez. Bitu, Holandaia brigiduta, da orduan horrek, gero, claro, etxen du, horre ipini hor, platerrean, oso beruak egoten dira, osak, errebarik ekuibidea kontu. Eta nola jaten dira hauek, eskuarekin? Normalki eskuarekin, hartun eskuan, unta saltzan eta barrura, bai. On jente fina etorten da, danetarikoa, gamba modura, batzuk gambak etxen da, kutxiloten, edo, da beste batzuk, txupa. Izaten da, danetarikoa. Ni ez naizan fina izango, Javier, ni zuzenean jongo naiz, ez dakitu bainik beruegi ongo. Bai, berua dago. Bai, bueno, telebistak badakizu alako magia daukala, alako batean, derrepente hau epeldu egingo da. Plan, bat, bi, eta hiru. Bueno, ja dagoeneko epelak egongo dira. Hori, espero dut. Ni berotasuna badu. Hora, zer egin? Bertan sartu? Hortxe sartun. Lotxi gabe. Eta gero tantatxo batzu jazten badira, Ea ba. Osoa. Ez da berretan, Bai, ez pikatzen du pixka bat, baina esan dira zu Tibeten
askoz pikanteago egiten Asko dena. gehiago, bai. Askoz gehiago, tibeten ur asko eduki beharko dute, zer honek pikatzen du, Jo, Jesus. Beste euskaratxo bat emango diot. Aizu, tibeten nola izango diren gauzak, ze hau hasi zaite barruak bairotzen, Por cierto, lehen zuk deitu nauzu, ezta? Lamiak izango ziren. Lamiak? Hemen, ia basi hor batxo. La hoste, zeurtak editzu gara. Barkatu? Hauxe ez to pentsaten hemen goizidan, nungu zerazu? Nik etxostarra naiz, bai. Eta orgua, baliro bazozala mugura. Valerio zer? Basozabal, hori zan izuntzako lehengoko presidenti sortzaileetako bat pertsona importanti. Baina hon importanti hauak, kurro dakarrei, zeure entrenadorik ondik aurrera. Nola? Nire entrenatzaileak? Hombre, Zeta entrenatzen. gero zara bona ba. Mago txanen areaz, kasakiaz, venga, guazen barruan, Venga, minuta, la hostia. Berropak? Pirata... Venga, hotxa, ze pirata eta ze kristo. Venga, jamisa. Bueno, noiz sortu zan izuntza. Izuntza sortu zan 1977 urtean. Bastante arraun elkarte gaztia da. Zierak nolakoak izan ziren, herrian da... Hauntxe etxen da mugura, txente gaztima apuntaten da, azte dizarraunian... Nik uste dut ganera legitxoko muko herri arrantzale baten arraun elkarte bat ez egotia pizkat, olak usan orduan batzuri okurru izagen, legitxon zaitxik ez? Ikusten nahi naiz arrobia ere ziurtatuta okazuela, hemen baitu... Gordo, arro izen temia, futbolak asko tiratzen dau, da geru eta gatxo da umiak erremutara ekartea. Helburu azkanean, gaztiari futbolestan beste deporte baten aukeri emotia, ezta? Beti futbola, beste aukera bat emotia. Eta Euskal Herrikoa den kirola. Berandu gabixe, Berandu, Santarako. Hombre, Rebutan mi utxo. Joan behar dezu erremata. Zepe bai. Hotxe garrotu zerropak, oza que, venga. guazen aldatzen, txo. Venga, Uste, berandua, Venga. venga, arranka. Hotxe mogut zerropak edo honek. Bai, hartzeko. Zuen taberna kutxunen artean, hau egongo da, ezta? Ekarri nauzuen honetara. Hemen arraulari asko batzen gara, arraulariak dizenak eta ez dizenak asko etorten gara ona... Bai, arraulari hoiak izaten dara eta gero arraulari zape, bai. Ganera ona oitxuri dago, banderaren bat irazten bada zorionez, onaixeik hartzen da, eta bueno, jentintzako bintzate ikusteko nahi gure ikustenteria. Lekitxon ambiente izugarria dago, ona dago, bintzat adimatetik aurreako ambientea badago, ezta? Uda partian gehitxugo, uda partian hasi maiatzetik eta ontsi iraile, ni beti zatot, irailen zeian hemen, derrepente bomba atomik izausten da. Jenti desagertu txena, baina irailen zeir arte, maiatz bueltatik, hemen kriston ambientia gozu. Eta gero, neguan azte buruetan dabe, mobitzen da jentik, gabek amarrak amaikak arteko hori bueltatxua. Gaizue, azken galdera bat, baldakizue zehozer o entzunaz o hemengo korsarioa izan zenaren altxorra? Hori no kontatzu hori pelikulik. Hemen Lekitxo ezagutarazteaz aparte badokate misio bat, ez? Eta hemen egon zan 15. mendean, ez da, korsario bat,
eta bere altxorraren bila nabil. Ni Rosario auzoku da, korsario jorik Ez ez naiz, elego korsario berria jakitzeko zerrare honez pentsaten. Ja. Orduen ez dakizu, ez da? Bueno. Bueno, ba, eskerrik asko mutilak. Oso, ondo. Ja, aurrengo basatoz, arraunia, bakizu ezta, entrena eta... Bai, itzak. Gracias. Bai? Ikimili. Agur. Antoni, ezer deskubritu duzu? Ezer ez. Aizu, lamiak existitzen dira? Bere, izena doen guztia existitzen omen da. Probatu bertako edari, pintxo eta gauza oro. Join. Guazen. Itxoin. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, heladerías López. Nik frutas del bosque hartuko dut. Eta zuk? Kinder. Kinder sorpresa. Bueno. Heladerías López. Zer berezitasun daukate hemengo izuzkiek? Saboreak, oran pizkate bereziak, mantekau. Aha. Zera sabore bat oso gitxi itzen dela, Kantabrian asko, hemen ez. Kantabrian asko eta hemen ez? Hemen ez. Niraita Kantabriarra esaten zan. Bai? Natia bebai da berezia, ez da nata, oza, ez da helado de nata da, nata montada, eta gero kongelatu. Esan duzu, zure aita Kantabriakoa. Kantabriakoa zan? Pasiego. Pasiego, Eta nolatan bukatu zuen lekeition? Bai, soldautza Iruñan, amaitzuan soldautza, eta anai bateaz, etorri zan, Biarrian Ibarrera heladero bateaz. Familia, Bai, betidanik ibili da. Aitzitxe batez, bai, Kantabriatik. Beraz bokazioa izan, Bai. Da hon segitzen dugu, neu eta nebie. Ja, eta gero udapartean ere beste zaporarik... Bai, aturroia, Monterrey, pistatxo, arroz esnia... Solo que ni ez nazeoten hemen, ni ondartzan eoten ez. Orduan, ni ez Baina ondartzan biharrian edo. Bai, laua. ondartzan biharrian. Helatuak sartzen, eta hango kamara txikioa da, eta orduan, sabore gitxioa da. Baina nola izaten dauren ondartzan izozkiak saltzearena, garai batian bezala, ai, bombon helado, eta berrebekoak edo. Ez. Hori lehen, bai, baina... Lasai egoten zara. Bai, kiosko baten. Lehen karritoa zuten zigin oinez, gero karritoa remolken, eta gero ja gendun kiosko bat geu oso polita ganera, da, bueno, da kioskoaz. Bueno, beraz oso ezagunak hemen lekitxon, ez da? Bai, urtezko. Zer, oso dauz? Oso, benetan, bai. Gomendatu digute, hemengoak ere probatza eta nada. Bueno, ba, eskerrik asko. Bale, zueri. Ondo izan. Asier, ordaindu beharko ez da, ordaindu. Bai, ointxe. Ointxe nator, bai. Bueno, zema da? Kaixo, Inigo Artieta korsario hemen sartu alda? Korsario hemen? Bai. Zorion dala 6 mende hil zan? Ja, 600 urte, Bai. Zenba denbora. Baina itxasuari loten iko zer nahi bozu, ontsa rollitu batzuk engoraz eskatzean. Bai, hemen sukaldean ingoitu zuen? Bai. Eta erakutsiko aldiazu nola egiten dituzuen? Bai. Bale, ederki. Osagaiak, ja, bueno. Bai, hau da, zanabrizia, langostinua salaken duta, da kalabazina. Bueno, ba, hasi gaitezke. Ez dauko misteri jorik. A ber, Ez neu? daka. Bueno, oso. Nik bat eta zu beste bat. Bale, ederki. Venga. Oso, ondo. Pizkat, zu nahi beste. Vale, Hola, pizkat, nahiko? bai. Bueno, eta, bai, pixkat, Bai. oso ondo. Bueno, hau da zuen pintxo izarra, edo... Bueno, ez da pintxua, razinoi da. Arrazin. Bai, ataraten dugu 6 holako xe. Bale. Eta... Langostino bat? Bat, bakarra? Bai. Oso ondo. Eta jazta. Hola. Hala. Hemen. Beste buelta bat. Beste buelta bat. On erdira. Oin erdira. Txuine, baxe. Erdira. Beste tolestura bat Bai. hemen. Oso ondo. Bale, eta guai. Dagoen, gora. Bueno, baina kroketak ere egiten dituzu hemen, ez da? Oso Bai. ezagunaldia, ez da? Etxekoa tira berton etxen dauz, orduan. Bueno, ni ikustezu, astiro honen jo, baina, bueno, oso ondo. Bueno, ez dauka itxura txarrik, ez?
Aizu, eta orduan, zeintzu dira hemen eskaintzen dituzuen, razioak edo... Razinoiak daukauz, antxoiak, salasoia, gaztaia, onerrollituak langostinuenak, eta beste bat, bai, gaztaiena. Eta ze gazta erabiltzen duzu, Razinoian saltzeko ditzen dugu, Idiazabal. Hauxe. Hoxe. Eta honetako premio... Ara? Bai. World Cheese Awards. Eta ze postutan geratu zen, ba? Ba, brontze, hirugarrena. Hirugarrena? Hau da, munduko hirugarren geratu den gazta. Bai, dekartzen dute Otxandiotik. Otxandiotik, Nolatan, erabaki duzu gazta izatea eta ez bigarrena edo lehenengoa. Hirugarren topa genuen, da... Hirugarren topatu zenuen, eta beti hau erabiltzen duzu. Bai, Idiazabal bai. Ja, martxa eta gaina ja hartu diot, zea pixkat. Hau, Brigiduen bida. Brigidu, Freir, bai. Oso ondo. Bale, tikitakataka. Bueno, sartu itzagunez. Freidorara. Hau, beraz. Horra sartu. Bai. Frigitu, kolore hartu bitarten, ez da? Bai, langostinu etxen danean, fora ja. Hau neria da, seguro, seguro, nik aber, jake hau neria dan, hola pixkat egin da bota, ez da? Bai. Oso ondo. Bueno, haidi, kolore hartzen. Bai. Bueno, ederki. Bueno. Bale, eta honan eri bat hau, saltza bat geukeitzen duguna. Aparte... Agridulce, bai. Eta hau, formula sekretu izango da, edo... Bueno, eman dutez osagaiak, baina ez kantidadiak. Ara, trukoa, osagaiak bai, baina kantitateak ez. Eta zintzu dira osagaiak saltza hori egiteko. Ba, honetako salsa de soja, vinagre modena, mostaza, estilla, eta azukria. Estia eta azukria. Ara, ona. Kantitateak esan bezala ez ditu esango, baina oso ondo, ideia bat egin dezagun, oso ondo. Eta ja, jateko moduan dago? Bueno, probatu dezagun, beru egongo da? Bai. Ea, ba. No, edarra. Gozua. Bai, gozua. Barazki eta itxasoko zapore horiek nahaztuta oso ondo. Primeran, haizu. Mila esker. Nik eramango eta hau? Bai. Aber, pirata aurkitzen dudan eta eskeneko. Bai, ya topaten fos. Bueno, mila esker. Venga, bai. Eta horrengo arte. Agur. Agur, bai. Lamia bat, Non? Ez, inoen naiz, Inigo Artietak lamia bat ostu zuela. Lamia bat? Baina ze txorra dati horiek. Nondik ateratzen dituzu gauza horiek? Beste zeo zer lapurtu zuen. Zer? Ara, jakingo banu akabo misioa. Venga, hartu bat eta segi aurrera. Hori. Bueno, aio, Tira. Apa, Egunon. Zerra, ondo? Ederto, zeu? Andoni, zo? Imanol. Imanol. Izo, hemendik, baldabil lekeition lamiarik edo. Lamiarik, bueno, nik itxasun ez dutez ikusi, baina goiziko segitan zazpidan ikustotez. Taberna ingurutan ikustotez. Taberna inguru? Hemen inguruan bai. Batez be aste burutan. Ondo. Bueno, pintxo desente prestat dituz hemen ez? Bai, apur bat bai, ja goizian jentia etorri da, eta bueno, maitxuta gabiz, baina bueno, geratzen da, de momento. Ite dituzu horrea goizean goizetik hasita, ja pintxoa? Bai, guke pintxoz antikrisis ditzitzauz, goizetan gozabezak emoten dauz. Goizek amaik arte euro baten kobraten dauz pintxoak, ba bueno, jentia hau krisisa eta hau amaitzen da, eta bueno, euro baten kobraten dauz. Antikrisis. Bai. Eta baduzue... Bat ditxen dugu, jentiari asko guztien dagoena, ez danak elditzen, baina barruan nahi bauzu, aldo guen zauzela. Toen prestatu dezakegu? Bai, laguntzen manazu bai, bestela ez. Bai, noski, albada bai. Barruera, bai. Esaida zuzuk, ze osagai behar ditugun hau egiteko? Bueno, birtu, txampiñoiak, berakatza, galtzapur bat, ardo zuri bat, alba da ona izatiauko, ez betiko 50 zentimoko ardaua, eta hori apur bat. Eta gero lan brotxe eta lan palio batzukin sartuko gu, eta jamoi beriko apurtxo bat sartuko gu. Nahiko erraza, antza, Nahi gozu. Da nondik hasi behar dugu? Laguntzen haste manazu, zeutzako labana, Ederki. kendu, bekua kendu, bai, sustraia kendu, Txaka. hori kendu, eta gero esku atzamarraz, ebatu eta sakatu aurrera, eta klak arte.
Perfecto. Ba, holantxe egin behar dugu, beste egizima kiloaz. Lo que pasa que gaur honea zengo bakarrik, apurtxo bat. Bai, eskertuko nizuke, nik ez dut hainbeste jango. Bestela gabera hartengo gara, osea, que... Tak, eta hau. Bai, apurtzen moz ustean, zer pasaten. Aizu, Imanol, taberna hau zeintzun artean eramaten duzu, Ba, hau tabernia da neure arrebiena. Neure arrebiak hartu ban ondala 13 urte. 13 urte. Eta zure arreban izena? Nerea. Nerea, baina tabernak Maite izena du. Tabernia dauko Maite izena, ze aurreko jaubien amak deitzezan Maite. Lantzen behin, bueno, danon hartin launtzen gara, ikuste zugu kamalerua gara, baina kozina betxen dugu jarra, pastela betxen dugu, danetarek itxen dugu apurtxu bat, orduan bueno, oie, a la pelea, zeuzako ondizena. Hor kanpoan ikusi dut ere, koktelarek ere egite dituzuela, ez? Koktelak eta. Bai, ontxeala urtebete hasi ginean, ondala urtebete hasi ginean, Baskuina izenterrera junginean ikasten, holan master bat, Patxi Troitiño esan ginen ikasten eta hori, berak sartu gaitxun apurtxu bat en el tema de keia eta gauzak, eta bueno. Koktelak behar bezala ikasiko. Bai. Erki, bueno, a ber, txampia jama daitu moztutak eta... Lehenengo biztun gogu. Bai. Eta hemen zer bota behar dugu? Eta gaur bota behar dugu. Hori zua baso bat. Baina hau zera, dana osorik? Osorik. Hau dana osorik? Bai, osorik ze katxarra asko behar dugu eta urra asko bota behar dugu. Baso bat. Olio. Berakatza. Apurrak kaio gozu, Kea. Eta hori txosunean, barrura. Garbitu zunean apurtxu bat. Barrura, apurrat hori erreteko. Berakatz guztu hartzeko gehien bat. Zapore pixka bat hartzeko. Bai, apurtxu bat. Apurrat erreten da hola. Bai. Hone danak. Barrura. Danak. Bai, dana barrura. Dana barrura. Hauek nunik egartze dituzue? Txampiak eta danak bertako produktuak dira? Bai, honek egartzen gaitxue, Gernikatik egartzen gaitxue. Gernikatik. Bai, frutero urte asko gaiz eurakin biharrian. Ez dakit temporadia izango da, baina ungo urtean txikitsuak hasi dira etortzen. Bueno, ba. Hauek txikiak dira. A ber, txupizka. Bai, azte batzu... Txampi hauek txikiak dira. Bai, ez que gero horrek ure asko soltatzen dau. Orduan ure asko soltatzen da belez txikitsu etxen dira apurtxu bat, bai. Ja, eta honek pintxo baterako enberdo. Eukide oso zandizak. Ederki, bueno, olioa, berakatza edo barratxurila. Horrek etxen dozen mitxardin eta onsua altu da laia ura soltatzen da ben apurtxu bat. Gatza botakotzago gainetik. Horrek ere zaporea emango dio. Eta horreri, ardau zuriza. Eta horrek hona hasiko dau, txampiñoiak hasiko dira ura soltaten pilo bat. Gero sua bakatuko zau. Ordu bete eta 20 minutu itxongo apurtxu bat... Ordu bete edo? Ordu eta 20. Ordu eta 20? Bai, segun txampiñoia eselakoa izen. Badakizu telebista magia hutsa dela. Hemen ordu bat edo ordu bat eta 20, tita batean pasatzen da. 1, 2 eta 3. Bueno, pasada, ordu bat, ordu eta 20 minutu, tita batean pasatzaigu, ezta? Eta hemen txeitugu muestra txiki batzuk. Hemen ez diat danak txikitu, baina muestra txiki bat atea dugu. Eta behin, horrela daula, oain montatu inber dugu, ezta? Bai, montan gauz. Orduan, hau zeutzako. Bai. Hau neutzako. Lehenengo, txapela, hartu txapel bat, haundizen alba da, zen nahi esuna. Bat sartu, bai. Jamoi berik apurra sartu. Venga, hauxe. Horreri beste txapel bat. Beste txapel bat. Lehenengo lantxerik. Beste jamo apur bat. Eta horreri... Eta honi... Horreri bustan bi. Bustan bi? Bai, hemen legitxon bustan nahi ez zau. Eta listo, eta hausi izango zan. Eta listo. Aizu. Hausi izango zan. Gilda baten itxura ere bai, ezta? Bai, pintxo nahi gu erresa da etxia, eta... Hemen baituzue, beste desente bat eginak. Ara. Bueno, aizu, probatzea besteik ez dago. A ver, venga. Nik astero probate dute ez, baina, bueno... Gitxinaka. Ardoan zaporea ere hartzen zaioa, Bai. Saiatuko naiz nire hau txiki honekin. Mila esker, Imanol. Vale, kergasko, bai, agur. Aintzane bolinaga, baina.
Zer moduz, nola tan legazpitik hain urrun? Bueno, bakizu hementxe kafetxoa hartzen, hemen Zubietan izugarri gustatzen zait. Paseotxo bat eman eta kafe hartu. Lasai. Ez da otoki lasaiagoik lekeion, espentsa. Izugarria da. Bakizu 60 urte edo inguru omen dauzka. Eta 19. 20. mendean, erreginak etortzezian ona, uda pasatzea familiakin. Bai, Eta zula pentsa. Ja. Aizu eta ez dakik egingo zuen, zer berezirik jaten altzuten edo horren inguruan Beda, garai hartan zer jate zuten, idearik ez daukat. Baina uste dut hemen ensalada izugarrezkoa egiten dutela. Hementxe bertan? Hementxe hotelean. Goseak amorratzen nago, Beida. Ula, hau da, etxeko sukaldaria, Olatz. Olatz. Prestatuko diguzu zuen ensalada goxo hori? Bai, noski. Torri nirekin. Bueno, joazen. Aizu, ze prestatu behar diguzu orduan? Hemen dago dana prest, entsalada etxeko. Zubietako ensalada, eta zer du berezia ensalada honek? Bueno, batez be... Bertako produktuak direla, ez da, bai, ikusten da tomateak oso itxura, bira, ze Tomatea gainera gorri... dira Zubietako hortotik atarata. Hemen bertatik ataratakoak. Bale. Esaten dute kostako tomatia hobia dela, barrukaldekoa baino. Hori esaten dabe. Igual salitre gaitik, ero... Nik ez da gizaitxi, baina dago toke bat dauke. Egia esan, gorri kolorea ez duzu dendetan ikusten. Tomata bena, ez duzu, Eta zaporea bez. Eta zaporea are gutxiago, bai, zaporea are gutxiago. Bueno, kompetentzia egoten da lekitxon, tomatea diala eta, Egoten da. Bueno, orduan, bai, hasi lasai. Bueno, mendako ya prest letxugia. Hasiko gara ipintzen tomatea. Zubietako zalditegia zan? Zalditegia zan, ez da? Bai, hau da, Zubietako jauriko zalditegia. Bueno, errezan. Eta gero, familian desidu gendun konpontzeko eta engendun hotel bat. Bertako altzariak eta bertokoak ziren edo kanpotik ekarri dituzue? Behitxu, errezania dana, egur batzuk gelditzu ziren eta bai, dago arkoi bat salbazan, gelditzu zana. Baina bestela, bai diraz, antxinako altzariak, Mexikotik ekarri gendun asko. Aizuta dekorazioa, gela bakoitzak bere puntua eta ikutua dagoa eta bere izena ere badauka, ez da? Bai, dago bere izena, bere dekorazioa eta diraz danak diferentiak. Bueno, ensalada prestugu dagoeneko. Bueno, bertako produktuak eta atuna edo bota duzu, Bentreska da ondakokoa, eta gero Modenako, bai, gaina Modenakoa, vamos. Krema. Bai, krema. Bueno. Oso da. Eta gatza... Gatza, bai, hemen Arabakoa, ez da? Gainako, bai. Aizu, ensalada honetaz aparte, baduzue beste eskaintzen duzuen produktuen artean eta plateren Bai, artean badako berezirik? gozariak, bereziak, dako hemen gogila, eta gero gabaz dako raziñoiak bezerontzako. Baina, beraz, zaugarrietakoa da, bertako produktuak erabat erabatzen dituzuela, ez da? Bai, esako gamen ez dako restaurantik, bai emoten dugu gauzak aldogunak. Ba, intzane. Ba, zeu hasi igual, nahi izan ezkero, hemen, bai, bentreska pusketa bat hartuko dut. Bakizu ze hartu, Tomatia proba behar gozo, Bai, nik tomatia. Hori seguro probatuko du. Eta esango dizut, ia... Oso ona, bueno. Aprobatxaten behar da, baina, tomatea. Olakoak ez dituzu. Igartzen da krezala? Bai. Izugarri ja. Oso ondo. Mira, nola gustatu zen ze, beste pusketa bat ere hartuko dute. Ba, oso ondo ditzen duzu. Bai. Ura eta zaporea da. Oso ondo. Presta gutxik. Dana da betia. Ba, primerako ensalada janda, guazen Zubieta gela ikustera. Bueno, eskerrik asko. Zeuei. Gero arte lan. Eta disfrutatu. Mila esker. Ia ba. Hemendik sartu gaitezen? Bai, emetik bai. Oso ondo. Venga, gero arte. Agur. Hau izango da. Zutetik libratu zen kutxa, bai, 17. mendekoa omen da. 17. mendekoa. Eta hor gainean dagoen kuadrua, hau da, Nekane Belaustegi Goitia, Mexikon
aritzen den margolaria. Bela uste egoitea, Mexikon ere abizen hori esateko... Bertara joan zan, familia, bizi izanera. Baina zen baina mexikarrentzat bela ustegi goitia esatea. Bueno, esatea, bai. Lana izango dute hori esateko. Inigo Artieta hor dago. Urtsarioa? Zein bestela. Eta gero niri esaten didazu. Inigo Artieta beste garai batekoa da. Zetxe zura ben ba. Itxas gizonak era eta hegaluzeak ikuskatzera etorri gara. Bai, ez dago ikuskatzeko hau baino leku aproposagorik. Ekarriko diguzu ron bat edo? Bai, hegaluzik ikusteko etorretara zara. Bai, ederki, Rona. Aizu, zein elkartetan gaude? Ze izen du elkarte honek? Lekitzako arrantze kluba da. Arrantza kluba. Eta ze arrantzatzen dute klubekoek? Hegaluziak da hasi ziren. Honegunian hegaluzi bakarrik ezten dabe hori arrantzaten. Hegaluzia bakarrik arrantzatzen dituzte hemengo bazkideek? Bai. Tira. Eske, horrela hain suabe izan da, ez dago edateri. Zenbat bazkide dira, hemen? 250 pertsona bitxartu dira. 250. Eta urtean zehar ez dira denak egoten hemen. Haue kluba normalin udan bakarrik zabaltzen da. Ze neguan lekitxon dazen temporalakien, ezin izaten da zabaltzen. Tira. Bueno, mila esker hemen jarraituko dugu, hau edaten. Bueno, gero arte. Bai. Venga. Tío. ¿Qué? Hostias, pero ¿qué? Baina ze? Hostia, Andoni, guazen korsarioaren bila. Bai. 8.000 hegaluzeak daudela esan digute eta... 8.000? 10. 12.000 esan digute. Rona, flojito, Andoni, etorri. Tortzeko. Zemo, nio txapel puntaldeko abeslaria. Nolatan hemen? Bueno, hori bertokoana, Claro, pintxo bat uziaten, zozer eratera, eta ez dakit. Nahi zuzer baiteran? Hombre, zeinen kontura? Venga, neu pagako. Gaur etxea balkoiatik botako, la casa por la ventana. Erki, 1-0-0. Nik garagardo normal, Erki, así que hemen eta hau da, punk zale baten taberna tipikoa hau da? Ez dakit motozaleak zarete ere, punk zaleak edo... Egiz esan da, motorren karnetakoak, baina ez nazak gogoratzen ez da zelan arrankatzen dan bez. Eta nire bere sasoian, baina... Baina, gustora, natorren nian, kafetxu bat, ero kainatxu bat, da, bueno, gustora. Zein ja zeroa? Hau, bale, topa, haupa. Eta zu ere, taberna honetakoak bezala, atletik zalea edo zuri futbola... Bai, atletik zalea naz, bai, txikitatik. Eta joaten zara, esan mamesa partidak igustea sarritan edo? Batzutan, gitxi, askorik ez. Lekitiotik Bilboa bada bideo bat, Bai, daia nahikuko modua. Gaur eunian telebistan botaten dabe partio guztia, eta, bueno, akomodatzen gara, eta azkanean, ia guztia ikusten duzuz telebistan, azkanean, ez? Bueno, zu, askatu taldean hasi zinean, ez da?
Bai. Askatu taldean. Oan basoa jotzen zenuen, ezta? Neukan 15 urte edo, eta bueno, engen duen lagun batzuk batu, eta bueno, taldea egin, ez? Alan edo alan, alza moduan, taldien genduan, abestiak oso harin komposatzen hasi ginean, abestiak ateratzen da hori musika jakin barik, hori, regla de oro, no saber solfeo. Solfeo pa los feos, esaten duten anik, ez? Da, bueno, beste taldeak ikusi eta taulan ikasten genduan, beste grupuak ikusten, ez? Ze akorde, ze movida, da, bueno, da, lantxerik itxika sartu ginean musikaren munduan, ez? Da, gaur egunean hemen 45 urtegaz, bueno, hor nago txapelpunk taldean, bueno, dana ematen, ez? Musika da nire bizitza, egunero konposatzen egotena, beti zerbait egiten, ez, musikaren. Bueno, nik entzuna dakean musikaz aparte beste pasio bat daukezuela, ez dakit pasioa esateri dago, baina hortuan ibiltzea eta arrantzan ibiltzea ere gustatzen zaizula behintzat. Bai, asko, pio bate gustatzen jate arrantza bera, ez. Daukagu motor txikitsu bat, Lekitxoko portuan da lantzin zuten gara tximinotan, edo txitxarrotan, eta ondo pasaten du, da salitera daukagu sanetan, bai, ez? Odolean daukat apurtxu bat hori, ez? Arrantzen asuntoa, ez? Beti guztat izan dut asko. Eta, bueno, bebai hortuan, bebai gustatzen jate egotea, tomate, sasoian tomatea landatu, segimentu hori eruan, egunero zuan, ura bota, txupoiak endu, bakizu, lotu, hortuko gauzak, ez? Bueno, ondo, june mina zentzazugoko gontxen txapelpunkegaz, disku preparaten gabiz, da, kontakuz. Entzaioa daukazula orain? Bai. Joan daiteke ni? Claro, etortzen bazara, primeran. Venga, gozen, Geroia, nahi bozu abestu zerbait gurekin bebai, aldo zuen. Nik nahi bai, zuek ez dakit nahiko ez nik abestea, baina, bueno, saiatu gaitezke. Bueno, venga, gozen, eskerrik asko. Bueno, aio, Aio, mila esker, agur. Ekarri horrek kajakona, momentu baten. Haubi? Bai, horretxek. Hartun da, venga, berut. Haben itxaun batzu. Bueno, haizu, eta orduan zu patroia zea? Bai. Gu ni gazta hasi nintzen. Gazte edo 22 urtea hasiko nintzen. Lehen osabaz ibili nintzen, da gero ja neue patro. Ja, eta ze arrantzatzen duzu? Udan ibiltzen gara barbaninetan. Urtetan dugu goizeko 3 erdi edo lako zer, da... Goizeko 3 erditan gora? Bai. Astelenetik barijakora. Hori da. Ja. Hori zeba, maitxu arte. Batzutan goizeko 11, beste batzutan arratzaldeko 4, eta honentzik. Eta gero saldun hori? Saldu amentxe saltzen dugu, ama daukot berton saltzen. Bertan Lekitxon. Bai. Ja. Asko jetxialda hemen Lekitxon, arrantza? Urtiko oten dira, urtiko oten diz. Aurten ondo gabiz momentuz, ondo gabiz pasan urtean apurtxoa flujoi eginin. Ja. Hori ze, urtiko oten dira. Bueno, ederki. Bueno, hemen uste dute ja nahiko lan egin dudala, ez da, Bueno, nahiko apurtxu bat. Bueno, haizu, zok hau hemen sartzea, ez da, nola nahikoa, Haizu, azken galdera bat. Balduzu Inigo Artietaren barkuaren berri, zuk? Ez daukat idearik pez. Idearik pez? Idearik pez. Vale. Bueno, ederki, Joni, Urrengo arte. Mila esker eta zaindu, Bai, bardin, ondo ibiliz. Venga, Beti aurrera, inoiz bezatzera, gaztetxea, gure etxea, gure etxea. Beti aurrera, inoiz bezatzera, gaztetxea, gure etxea, gure etxea. Gaztetxea, gure etxea, gaztetxea, gure etxea, gaztetxea, gure etxea, gure etxea. Ederki, primeran. Txoka la pala, alpai. Apa zuek, me cago en la leche. Ederki. Ba, mene. Aizu, mi eske, abesti hau zen, titulare? Beti aurrera. Gaztetxea, gure etxea. Eta hori zera, Lekeitioko gaztetxeagatik edo orokorrean, edo zer da? Orokorrean mundu guztien, gaztetxe guztiari dedikata dago, baina bereziki Lekitxoko gari, bai. Bai, hori magia espezialako Lekitxarrak izan da, bueno. Esan beharra dago, oain ez dezuela gaztetxe batean ensaiatzen? Lekeitioko kulturretxean ensaiatzen dezue? Bai, kulturretxean, lokal bat, hau ikustu zuen lokala, ensaiatzen dugu hemen, ez dakit igual 15, 20 grupo edo pioa grupo, eta nahiko estu gabiz ordutegi jagaz da hori, ezin dugu ensaia hainbesteri pez, ez? Moldatzen gara. Eta kulturretxe batean, pixka txintxoago ibili beharko duzu ere, ez da?
Bai, ezin da, eserre, zedan, da, bueno, moldatu behar gara, beste gauza bata, ez? Baina, bueno, Inigo, formal portatzen gara. aterrizuek handaiak zarete, toki, Hemen dago toki, bai. toki aparte dago. Hiruak noiz bildu zinaten, ze urtetan egin zenuten sortu zenuten txapelpunk? Bueno, Txapelpun sortu zen, 1988an edo gutxi gora bera. Eta gero, bueno, egon dira aldaketa batzuk formazioan da hori. Eta, bueno, ontzen gauzenok, ez dakit, igual, bueno, atrofi iaia, hasieratik dago, esango dugu. Hasieratik ez baino nahiku urte asko. Zu toki beranduago etorri zinen. 2008an. Zu etorri zinearako talde hau ja oso ezaguna izango zenun, eta oso entzuna, ez da? Eta betiko lagunak izan gara, eta bueno, nigok eskaini eustan beraiekin jotzeko, eta oso gustora onartu nuen. Ederki. Bueno, nola gogoratzen duzue zuek biok edo zuk Inigo lehenengo diska edo lehenengo kontzertua, Txapelpungen lehenengo kontzertua, nola gogoratzen duzu hori? Askorik ez da ezkarra gogoratzen, zerten nahiko pasairate. Urteak pasa direlako, ez beste zergatik. Denbora pasa delako. Neuronak inezkaz gabiz ja buruan. Da, bai, baina, bueno, momentu espeziala, ez. Lehengoko kontzertua beti da berezia. Da, bueno, niko gogoratzen dut, bueno, hori, nervizio pilua, hori, tartamudeaten pilo bat, eletrakastu, piloak kagada joten bebai, baina, bueno, horrelako izan denia lehengoko kontzertuak, ez? Bereziak. Euskeraz eta erderaz egiten duzue, gazteleraz ere egiten duzue. Zergatik bi hizkuntzatan eta ez bata edo bestea? Bueno, eske horrela ataraten jatez letrak normalian, ez to pentsaten igual etxia euskeraz ero erderaz, ez? Ataraten zait, segun batzutan erderaz, beste batzutan euskeraz, horregatik. Konposaketak zuk egiten dituzu beti? Bai, musika egiten donik eta letrak normalian, bai. Iza besti guztieko letrak eta musika neupein doraz, bai. Diskenen izenburuak bereziak izaten dira, ez da? Tonto el que lo lea, punkaren semeak... Yo ya lo he leído. Nola ze, los mejores de los peores, nola da, hori? Los mejores de los peores. Los mejores de los peores, eta ben, martxoan, urrengo martxoan, diska berria atea behar duzue. Izenbururik badezue, diska horrentzako? Momentuz, zideiak golan bai, baina momentuz ez. Bona, izue, galdera bat egin behar dizuet, proposamen bat ere. Badakizue Mikel Laua lekeitioak eta jotzen zituela horrela bertsio libreak. Zuek, zer moduz ikusten duzue zuen burua orain pixka bat bertsio libre bat jotzeko, Baga Bigaiegaren bertsio libre bat edo? Bueno, aldugu, enizo zer, zaituko ara, Ausartak ikusten zaite, bai? Venga, nik igual ahots pixka bat edo jarri dezaket, Zergaitik ez zuzua besten zuko zori, nik letrak indez naz gogoratzen. Bai, ni ere, hortxe. Baina, bueno, saiatu naiteke, bai. Venga, bai, egingo dugu. Ze ilusio, egiten dugu. Venga, goze. Baga Bigaiga. Baga Bigaiga. Baga Bigaiga, gaga bogasera, zain zoin bere, armatiro pur. Baga Bigaiga, gaga bogasera, zain zoin bere, armatiro pur. Txirrizti milizti, gerrela plat, olio sopa kikilizalda, urruperanero klik, ikimilikili. Salda, urruperanero klik, ikimilikili. Zona, tío! Zona! Ni desastre bat, baina... Aizue, joten naiz, kriston, subidoiarekin, Mila esker. Eske hau txigabe galitu naiz, eta eguna luzea grabakitzen. Bueno, aizue, mila esker. Eta, hau, bihotzean horretu. Máquinas. Abandone, zuri eskerak. Bizitza luzea punkari. Venga, ondo si. Barde, jago. Baga Bigaiga, laga bogasega, zain zoin bele. Hostia. Horma.
Tira. Pum. Ze taberna da, Andoni? Maite taberna da, hemen kriston pintxoa da eskate, Ara, hemen dago Imanol. Apa, Imanol! Kaixo. Honea etorri behar garela esan digu, eta... Egin ditugun pintxoiek jatea gatoz, txampile... Bai, pare bat jarri, mesedez. Venga, bai, edateko, ze... Edateko, ni garagardo bat hartuko nuke. Zu oso fina zarenez, modu batean jatea zu, nik asmatu dut modu bat praktikoagoa, zirra. Hau, hotza jaten alda. Baina hotza jaten alda. Hotza jaten da. Batzuk beruan nahi da, beste batzuk hotza, zer nahi moduan. Nahi gozu epeldu aldain. Epeldu... Bai, berotu pixkat, bai. Txampiak beroa, berrute. Andoni berua jaman. Ja. Berki. Ni beroa januen, gaur hotza probatuko. Kaixo. Baina, zein da izkutuan dagoen emakume ura, beira? Zein da izkutuan dagoen emakume? Agurkari da. Ada, nire arrebia jefia da. Zure herri bat da. Tabernako, a ver, torri. Atera horti! Jefa! Atera horti! Bueno, vale, jundia ja, atera zaitezke. Espazia teatzen bagoaz. Atzeko batetik ies egin. Kaixo mutilak. Apa, kaixo. Pintxapotean. Lekitxarren eskanbila, esperientzia txarra hemen, ala? Bapes, ondo, ezta? Danak. Zuek? Zuek hemen, bale, zuek kompainia zeatea. Bizkar zainak zeatea. Zuk ukatzea ez da? Zurek eskapanen den lagunak egian, ez? Bueno, eta ambiente goten da hemen, pintxo batean, ostiraletan, no sé. Bueno, guk asko bizkai gutxen, Kasualiaz eta lapabitzu zuen. Bai, bestela zer gauetan ibiltzen zate edo, etxean txintxo. Bai, txintxo, ez da, ja. Playarekin. Bai, claro. Alkoholik gabeko garagarra. Bai. Bueno, gezurtero kadrilla honekin egon da gero. Bai, horrelakoa dira. Suerte hona izan, neskekin, gutxi edan, asko jan, eta... Hori da, tanda pasau. Formalak izan zuen bai, Bueno, ez. Formalak sekula ez. Bueno, Bentsa, zein dauden hemen. Bueno. Auketari paro, ero... Ez, bai. Ja que asierek nauen... Bai, Andoni da. Kaixo, apa, urteskotako. Kurro eta Karri. Apa. Hau edia hemengo, figura batzuk arreunion. Bai. Izuntzan zabiltzate zuek arreunion. Ibile ginean, biztan ikusten da ibile ginean. Bueno, ze hartuko dugu hemen, nik ustakit, behira, baltza hartuko dut hain bai. Nik zuritoa, eta han ikusi olagarro, olagarro, oiz. Bueno, eta zen mauz hemen Joarren taberna honetan. Ondo, hemen ambienteko taberna da. Pintxo politxak egitzen da bez, eta, amendik egitzen garatzen. Zuek ere pintxo zaleak zarete. Hombre, biztako duz da. Bueno, izan daiteke txuleto izaleak izatea. Lan bakarrik ez da enbia, jame bia zuze. Bueno, ahí va. Eta zuentzako. Olagarro bi, laugarrat, olagarro. Bai, olagarro bi, haizu. Detalle oso, agortako detalle oso. Ona, neria, bera izan datea duena, nik olagarro eskatu dut. Berak erabaki du bi bakarrik ateatzea. Gero aldo zuen beste olagarro bi, mesedez. Ez, beira, dena den. Hemen lau olagarro igual. Beira, algortakoa zeingo duen. Ara, errenterikoak zer ingoen. Hartu mekabela etxe, gebateko jatene. Ara, errentiko ez egiten. Ez, zutak, nik gebateko jate. Berak ez du, nahi. No, ez nahi de, baina nik neria berari ematen dik. Zuik neria. Hoixe.
Bueno, Andoni, Bueno. Leiope taberna. Kaixo, Asier, Andoni, Leiope taberna. Hemen esan digute... Gomendatu digute. Hori da, txipiroi... Txipiroi pintxo bat, bai, ezta? Bueno, ba, hartzen badugu. Aizu, ikusi alduzu irudi hura. Ez esan nahi du irudi horrek. Neska horrek eskua bere ipurdian du? Ez, ipurdian ez. Ipurtzuloan, hankatartean, eta txirrindularia irripartxu dago? Eta begiak bizi-bizi ditu. Bai. Barkatu, duda badugu, han daukazuen lamina hura, irudi hura, horrek ze esan nahi du irudi horrek? Zu fija, neskia non daukon... Bai, eskua, bai, fijatu bia, baina orduan uste dugun hori egiten nahi da. Niko portoko morro bat, holako bineetak eta etzen da bezenak, eta pizkaka umerozko morueaz da hori. Da, bueno, hor, hori zei bat. Ja. Ondo atrapatuko hori ez da burtungo hori. Ja, ez da irtengo ez. Bueno, erki. Mikel Laboa. Bai eta. Agaboga, sega, zoi... Tximinoiak atako dituzu, eske nire laguna... Tiro, pum, soziopatiak jota... Noni? Bueno, mesedez, nien naiz erretzen ari? Zuk kokodriloak ikusi dituzu jaten? Clavau. Hemen zein da orduan espezialitatea zukan? Miniburger horiek eta Gildak? Bueno, Txanaria ez da espezialedek garrantzitsuena taberna honetan, baina bai, da bat laguntza bat, hor dago eri, edo... Orduan hemen berezitasuna zein da, ardoak izango dira. Ardoak eta gero bermut bereziak egiten dabe preparauta, bai koktelak eta gintonika. Gintonika eta hori beranduago. Bai. Hori beranduago. Oain ardotxo bat hartuko dugu. Bera, poko a poko. Hoi da, gomendio oso ona. Bizkanaka edateko, gutxi eta maiz. Erki. Oso ondo, bai, kaixo. Miniburger pare bat edo, ateako zen iguke. Zuk kriantza nahi duzu? Nik ardoa. Vale, kriantza bat orduan. Bai, ardoa. Ezuek zerbait nahi duzue, jake lagundu gaituzue, zer behar duzue? Guzuri zartungo, Jose Pariente. Jose Pariente? Bai. Jose Pariente. Jose Pariente, horre torero ematen du. Jose Pariente... Mira ez, bi kriantza eta gero Jose Pariente biak eta bi Jose Pariente. Ostiraletan ambiente egoten da. Bueno. Galdera beste modu batean egin dugu. Bai. Ostiraletan jenderik egoten alda tabernatan lekeition. Poltsura badago, poltsura badago. Bai, baina poltsu bat kosta itxen da, ja, igual ez hortzitxe erdizetatik aurrera edo ja orduntzen azten da sentia, ja... Udarean, atopa. Ba, udan biteta. Oso ondo, bueno, ba, topa indezagun nahi zuen. Klin, klan, klon, oso ondo. Klin, klan. Erki, ara hortxe miniburgerak. Miniburgerak, baina. Hau. Epa. Ketchupa, haragia, gazta. Hau ez dakiz kristo da. Kontuz, gure lagun berrien jaka agian zikindu bai, hemen pixka batez, zikindu, Polipiel. Polipiel baldin ba. Erki. Bueno. Ona. Bueno, ba, ikasi dugu nola ez dan jan behar hamburguesa. Oso ondo. Tump. Oso ondo. Tump. Ikustu duzu, nio hain dige zain nagoa berberak nola jakin. Baina polipiel garbitzeko da. Bai, oso ondo. Zuek ez dezu nahi Gildan bat, o... Venga, bai, ikusten, venga. Kepa. Kepa deitzen da, opa. Kepa. Hemendik area. Saltzen duzun guztia gure kontura. Osa, que Gilda cecina aquí. Bai.
Idiazabal gazta daka, eta gero Idiazabaleko gaztaia, eta Zezina pertsu bat. Ea azkarregi ibili garen minian burgesa eskatzerakoan, Ea azkarregi ibili garen. Eskerrik asko. Nik uste baiet. Bai, benetan, nahi dozu. Ez, baina honekin. Ez, lasi. Ja, bueno, ondo? Ondo. Bueno, mugitu ingo beha, bueno. Bai, Lasai, hau dana gure kontura hongo da, Lasai gabe. Oentxe, asierre. Oentxe, txoine. Dei baten zain hau, baina oentxe... Zimpa bat Bueno. Oentxe. Mesedez, Hor gera, Etorri hona. Konfiantza izan. Nata, azkenein begu pagatiko. Ya te digo. Erra plana. Zen invitata gauzela, eta azkenein gero dana paga. Oraingoan ere ez dugu misioa burutu. Ze parea. Pintxoa eta potea. Alata guztiz ere, misioa bera amets bat baino etzen izan, ezta? Zer da bizitza? Ilusio bat, itzal bat, fikzio bat. Eta ondarerik handiena txikia da. Bizitza oso ametsa baita. Eta ametsak amets baino ez. Enekien antzerkia gustoko zenuenik? Nik ere ez. Ze aurkitu ote zuen Inigo Artietak Luis de Peixoren barkuan. Antzarrak. Zei? Antzarrak? Ez dut. Andoni. Andoni ona. Andoni. Andoni bat. Andoni bi. Andonien naiz irura iritsiko. Andoni. Andoni. Andoni! Artiena, gutu! Artiena, hemen da hona, Andoni, ya está. ¡Dagondo! Otra vez arrain bat! Ez da arrain bat.